Gaurkoan, funtzioen maximoak eta minimoak aztertuko ditugu. Lehenik bi kontzeptu horiek definituko ditugu. Batetik, funtzio bateko puntu baten ordenatua inguruko puntuen ordenatua baino handiagoa denean, funtzioak puntu horretan maximo bat duela esaten da. Eta bestetik, funtzio bateko puntu baten ordenatua inguruko puntuen ordenatua baino txikiagoa denean, funtzioak puntu horretan minimo bat duela esaten da. Azter dezagun jarraian, f funtzioak maximo edo minimorik duen, eta izatekotan zeintzuk diren. Maximoei dagokionez, eta abszisa ardatzaren balio txikienetatik hasita, honako puntu honi eta bere ingurukoei erreparatuko diegu. Puntu horren ordenatua inguruko puntuen ordenatua baino handiagoa da. Ordenatua I koordenatua da. Bai, erantzuna baiezkoa da. Puntu honen ordenatua ingurukoena baino handiagoa da. Beraz, puntu honetan maximo bat dugu. Jarrai dezagun, funtzio aztertzen inguru honetara iritsi arte. Puntu honen ordenatua ingurukoen artean handiena da. Beraz, hemen ere maximo bat dugu. Ondoren, azter dezagun puntu hau. Puntu honen ordenatua edo I koordenatua ingurukoen handiena da. Azkenik, puntu honetan ere maximo bat dugu. Bere ordenatua ingurukoen artean handiena delako. Ondoren, minimoak aztertuko ditugu. Horretarako abszisaren balio txikienetatik hasiko gara. Eta inguru honi erreparatuz, konturatuko gara puntu honen ordenatua ingurukoen artean txikiena dela. Hau da, txikiena izatea minimo bat dela esan nahi du. Funtzioa jarraituz eta inguru hau aztertuz, konturatzen gara puntu honen ordenatua ingurukoen artean txikiena dela. Beraz, beste minimo bat dugu puntu honetan. Ardatzen jatorrian ere minimo bat dugu. Bere ordenatua ingurukoen artean txikiena delako. Eta azkenik, funtzioaren azkenengo puntu honetan minimo bat dugu. Bere I koordenatua ingurukoen artean txikiena delako. Maximoak eta minimoak zehaztasunez definitzeko, puntu hauen koordenatuak eman beharko genituzke. Koordenatuak hauek dira. Beraz, puntu hau maximo bat izango litzateke, beste hau ere maximo bat, maximoa eta maximoa. Minimoak aldiz, hemengo hau, beste hau, koordenatu jatorria eta funtzioaren azkenengo puntua. Orain, zuen kontura, f funtzio honen maximoak eta minimoak identifikatzea. Horretarako, euren koordenatuak eman behar dituzue.